urte berezia hau ospatzeko hainbat kontzertu izan ditugu, baina oraindik kontzertu berezi ugari ere geratzen zaizkigu, eta ospakizunik handiena abenduaren 14an izango dugu. Gonbidatuta zaudete guztiok ospakizun honetara, bai, gurekin batera gozatzera, eta hori, sorpresa ugari egongo direla, bakarrik aurreratu dezakegu. Gaur izango da udan egiten dugun kontzertu berezi bat, freskoa, polita, herrikoia, eta pasadan urtean hartu genuen ja ohitura hau, eta helburua da kalean egitea, eguraldiaz gozatzeko eta herri osoak disfruta dezan. Ni oso gustora egon naiz, entsaiotan moduen, oso ondo hartu naute, taldeko parte sentitu naiz, batzuk ezagutzen ebasa, baina beste batzuk ez, eta kontzertuan bebai oso ondo pasatu dut, oso polita izan da, eta jendea asko animatu da bestera.